Arratsaldeon hasi egingo dugu osoko bilkura. Lehenengo puntua, 2025ko urtarrilaren 28 egindako bilerari dagokion akta onartzea. Hemen zerbait, ez badago ezer. Proposamenaren aldeko botoak. Aktaren hau batez. Bigarren puntua, Elgoibarko Ekiola Parke Fotovoltaikoaren plan berezia behin betiko onartzea. Kasu honetan daukagu lurralde batzorde informatzailearen irizpena, horra sartzen dira espediente honek izan dituen aurreraki guztiak, eta batzordeak osoko bilkurari proposatzen dio ondoko akordioak har ditzala. Lehenengoa, Elgoibarko Ekiola Parke Fotovoltaikoaren plan bereziari buruzko agiria 2024ko abendukoa behin betiko onartzea. Bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiko hirigintzako antolamenduaren erregistro administratibora ale bat bidaltzea. Lurzoru eta hirigintzari buruzko ekainaren 30ko 2006 legearen 89. artikuluan ezarritakoaren ondorietarako. Hirugarrena, espedientearen behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gaon eta Gipuzkoako lurralde historikoan zabalkunde handiena duen egunkarian argitaratzea. Gaon argitaratzen den akordioan, onartutako hirigintza araudiaren testu osoa txertatu beharko da, hori guzti hori, dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko erregistrora bidali ostean egin beharko da. Halaber, plan berezari buruzko agiria udalaren webgunean argitaratuko da. Laugarrena, 15 eguneko epean, behin betiko ebazpenari buruzko akordioa ale bidaltzera, eta 3 hilabeteko epean espedientaren ale oso bat batzordeak artxibatu dezan. Eta 5. interesdunari akordio jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Zerbait esateko baldin badakazue, maitzi behar sobrea eta. Fase bukatzen denean, bazkide konsumitzaile hauek enpresa bat eratuko dute, ez da izango bakarrikan herritarren arteko elkarte bat. Beraz, hasieran egin beharreko ekarpen horretaz gain, kooperatiba honen mantenua eta 25 urte horietan hartutako erantzukizun horri aurre egin beharko diote. EH Bildutikan, proiektu honetan, udalak daukan erantzukizun maila areagotzeko handitzeko aukera dagoela uste dugu. Alde batetik, udalak kooperatiba honen titulartasunaren zati bat lortzea, horrek gure argindar fakturaren faktura murriztuko luke. Eta beste alde batetik, ez behar edo gertaera berezi bat egongo balitz, demagun klimaren inguruko arazoen bat, txingo zaparrada bat, edo beste gertaera bat egongo balitz, eta kontuan izan da gainera, bazkide konsumitzaile hauen baldintzak desberdinak direla, ez behar horren aurrean, ez behar horren ondorioi aurre egiteko aukerarik ez dagoen kasuan, udalak eskaini dezake berme mota bat, berme aukera batzuk herritar hauei. Ez dakigu etorkizuna zer gertatu daiteken, izan ere 25 urte asko dira, baina energia garbien aldeko apustua gurea irmoa baldin bada, onura kolektiboa eta izaera publikoko defentsatikan herritarren baldintzak eta egoera hobetu dezakegu. Guk baietza bozkatuko dugu gai honetan. Andrea. Gaurkoan pauso garrantzitsu bat ematen ari gara mundu hobeago baten aldeko konpromisoan. Horrela jasota daukagu gure legealdi planean. Bertan, Ekiola Parke Fotovoltaikoaren proiektu estrategikoa sustatuko genuela esan genuen. Gaur, bide ematen diogu plan bereziaren behin betiko onarpenarekin. Hito garrantzitsu bat da gaurkoa. Hainbat tramite administratibo burutu ondoren proiektua martxan jarriko dugu. Ekiola, energiaren euskal erakundearen eta Mondragon Korporazioko KREAN ingeniaritza sustatzailearen arteko lankidetza publiko-pribatuan emaitza da. Elgoibarko udala, Mendaroko udala eta Danobat grupek parte hartzen dute proiektu honetan. Eguzki plaken instalazioa esker, herritarrek autokonsumorako aukera berri bat izango dute. Ekiola, esan da bezala, kooperatiba gisa antolatuko da. Proiektu honek, herritarrak energia berriztagarrien erabileran lagunduko ditu. Autokonsumoa sustatzen, jasangarritasunaren aldeko apostua egiten, klima aldaketaren aurkako borrokan nabarmen laguntzen du kilometro zero energia sortzen.
Parte hartzen duten familia, lokalek eta enpresek elektrizitate fakturetan murrizketa nabarmena izango dute. Guretzat, pozik egoteko eguna da gaurkoa. Gaurtik aurrera, proiektuak gizarteratu eta herritarrek kooperatibaren parte izateko bideak irekitzea dagokigu. Eta gu, bide horretan, lanean jarraituko dugu. Elgoibarrentzat onena dalako pentsatzen dugulako. Bale, ulertzen dut ezagula beste zer eta bozkatu ingo degula. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez, Bukatu dugu osoko bilkura. Oin gure Mauriziak ekitaldia da, eta pentsate dut hor ikusiko gerala danok. Hala ba.